Bale, ba, kaixo, arratsaldeon eta ongi etorriak beste egun bagehiago feministaldiara. Bueno, gauza teknikoa lehenago, lehenengo bi zaio euskeraz izango dira eta itzuliko dira, orduan, itzulpena behar badezue, kanpoan daukazue, las sesiones eran en euskera, esta y la siguiente también, y se traducirán, o sea que si necesitáis traducción, fuera está el chirimbolo de traducir, Canal 1, eta, bueno, ba, gaurre iru aurkezpen izango ditugu, oraingoan segituan aurkeztuko dizuet, eta gero seiterditan arrate hidalgo izango dugu, eta bukatzeko zazpiterditan, bueno, saio experimental bat, bertzorrol saioa, atopiako Oianak Alparzororekin antolatu dugu, eta Jon Euria, Miren Artetze, Nerea Ibarzabal eta Eli Pagola bertzolariak ere izango ditugu. Eta bueno, ba oraingoan irakurketa antzeztua da eta izena du hemen Ana Almandoz, Ulea Irurritagoiena eta Mikel Alamedika eta bueno, arkitekta batzuk dira, Donostian, Bilbon eta Italianen artean bueno, egiten dute bere jarduera. Eta, bueno, aurkezpen hau pixkat elkarrekin prestatu dugu, eta izan didate, izan didatenez, ba, AutoCAD eta Photoshop eta olako programoak kontrolatzen dituzte super, super ondo. Eta gida baimena dukate, irurek, eta nik uste dut hori da jakin berde zuen bakarra. Eta, bueno, ba, sin más, beraiekin, ziko dizugu. Eskerrik asko. Kaleko eserleku bat naiz, zerbitzu publiko bat, edo zeini kalean esertzeko aukera eskaintzen diot. Horretarako diseinatu naute. Gorputzak eusteko erresistentzia nahikoa dut, sendotasuna eta irmotasuna transmititzen ditut. Kalitatezko altzare bat, zigiluak audio, iraunkorra, gogorra, mantenu txikikoa, antibandalikoa. Funtzionaltasun eta objektibitate logiken emaitza naiz. Gainean, gauzak idatzi izan dizkidate tarteka, edo marraztu. Berehala, ni garbitzera etortzen dira. Inolako arrastorik geratzen ez den arte. Ez omen naiz arte eta protestarako adierazpen gune. Esertzeko pentsatua izan naiz. Eta esertzeko zerbitzu eman behar dut, ez beste ezertarako. Erabilera, desegoki bat detektatzen denean, lo edo litroak egiteko lekua bihurtzen naizenean, desagertarazi edo mugitu hain naute. Modu honetan, irekia, doakoa, publikoa den elementu batek, zerbitzu publiko izateari uzten dio, kudeatu eta pazifikatu egiten naute. Antropometria zehatz baten emaitza naiz, diseinu logika eta ikuspegiaren ondorioa. Ikusten duzuen altuera hau finkatzeko, ipurdiaren zabalera jasotzeko sakonera neurtzeko, bizkarraldearen forma eta luzera zehazteko, beso euskarrien kokapena diseinatzeko, gorputz zehatz baten neurrira sortu naute. Gorputz horrek metro eta 75 cm neurtzen du, eta beti, postura berean, angelu jakin batzuetan tolestuz esertzen da. Gizonezko europear heldu baten, gorputz platoniko baten marrazkia. Logika goren baten ondorio zuzena. Fibonacci, eguzkiloreak, maskorrak. Baina, zenbat sentituko ziren nire diseinu homogeneizatutik kanpo? Gorputz altuegiak, gizenegiak, txikiegiak, denak desegokien zakura. Aldi berean, status quo bat ezartzen da.
gorputz jakin batzuek, normaren betearazletzat ahaldunduta ikusten dituzte euren buruak. Beste batzuen, konplizitate isilari esker noski. Zezakarra suertatzen naizen hainbatentzat. Baina, inon arazoa izatekotan, ez ote dago nire forma eta geometrian. Inor moldatu behar bada, ez ote da diseinua gorputzetara eta ez alderantziz. Nire presentzia kalean, inuzentea delakoan, pentsamendu maltzur baten konplize egiten naute. Neutraltasun faltsuaren adierazle, mota ezberdinetako biolentzia eragile. Logika hau, ez da nirekin bakarri gertatzen. Egoera bera errepikatzen da, eskilaratan, barandilatan, komun publikoetan. Ez ni, ez inguru fisikoa, eratzen duten beste elementuak, ez gara izaten neutralak. Ez gara momentuko asmo politikoen arabera aldatzen, baina alderantziz ere ez. Gure diseinuaren atzean, intentzionalitate bat egonda ere, horren gainetik, beste hainbat logika gainjarri daitezke. Hasierako asmo hiek indartuz, deuseztatuz edo aberastuz. Eta kalean esertzeko modu egoki bat sortzen da diseinatu nauten logikarekin. Beste gorpuzte bat, onartutako jokabide sozialena. Egokitasunaren eta homogeneizazioaren asmakizuna. Dezentziaren asmakizuna. Zenbatetan entzun ote dudan, eser zaitez ondo! Bata besteari errieta eginaz. Gorputz normal bat egoteaz gain, esertzeko modu egoki eta bakarra ere aldago. Gorputzen borra zuzen, tente eta vertikal, oinak lurrean sendo jarrita, aurrealdera begira. Ez dago alboko begiradari laguntzen dion diseinu keinurik. Kontemplazio bakartuaren irudi erromantizatu bat atxiki didate. Besarkatzen eta musukatzen diren gorputza jasotzen ditudanean, antxietatez mugitzen sentitzen ditut. Ez nago ziur, nire forma zurrunak laguntzen ote dien. Menaxatua bat egiteko hainbat aukera bururatu zaizkit maiz. Gazteen eta ezain gazteen hankak, besoak, buruak, genitalak, nire gainean alamoduz arrastaka eta nire materiarekin ferekatzen sentitu izan ditudanean. Sexu protesi moduan ikusiko banindute, imagina, zeharo ezberdina izango nintzateke, forma eta materialdetik. Eta beste kokapen posible batzuk izango nituzke, espazio publikoetan. Kalearen bizipena bera ere ezberdina litzateke. Non daude gorputzak? Non dago hedonismoa eta lizunkeria? Ai, zenbat bide galduak. Ikusi dudanagatik, jendeak beregandik espero ez duen moduan jokatzen duenean espazio publikoan, batez ere akzio hau besteen babesean denean, ez aldau arauaren aurkako adierazpenik onena. Hainbeste diseinu eta arauen emaitza izanik ere, deserosoa izaten naiz hainbeste gorputz eta egoeratan. Kalean bizi direnentzat deseroso egia. Ume batek nire gainean jolastu nahi badu desegokia. Bazkal ordu baterako zerbitzua eman nahi badut desegokia. Elkarrizketarako gogoa dutenentzako desegokia. Lardaskan aritu nahi dutenentzat deserotiko egia. Utxegite gehiegi, ezta? Gortina? Ez zara ba proiektuan gortina bat jarri nahian ibiliko, ez da? Oi, eta zergatik ez? Ba, gortina ez dalako arkitektura. Ara,
Eta nork esaten du, zer den arkitektura eta zer ez? Ba, hartu arkitektura historiako erreferentziazko edozein eraikin. Greziarren Partenoia, Erromatarren anfiteatroa, baldago gortinarik maitia. Aipatu dituzen eraikinak, eraikin publikoak dira. Eta horiek lortu dute arkitektura klasikoaren erreferente bilakatzea. Baina ez dute garai bateko bizitzaren arkitektura kontatzen. Tipologia batzuk faltan direlako. Non dira garai hartako arropa garbitzeko etxeak? Non dira sukaldatzeko espazioak? Eta jolasguneak? Eta logelak? Estudiatu dugun arkitektura historikoak irudi desitxuratu bat trasladatzen digu. Ba, esaten duzunak zentzua duen arren, lehenik arkitektura kultura indartu beharko genuke. Eta arkitektura arloko jakintza faltagatik, maixulanen ulermen ezadago gizartean. Arkitektuaren sentsibilitatea ulertzen ez denean, espazioen gainbera etortzen da. Berdin, historiaren erreferentziazko kontakizunetan edo bestelakotan. Gure lana balioan jarri behar dugu. Arkitektura argia, forma eta geometria lantzeko jakintza teknikoa da. Baina ondo dakizu, Maizulan kontsideratzen diren eraikinen deserosotasuna askotan salatua izan dela eraikinak erabili dituzten ahotik. Arkitektoentzat miresgarriak diren espazioak, kaletarrarentzat ez dira beti erakargarriak edo atseginak suertatzen. Eta uste dut, kritika horiei kasu egin beharko geniela eta barne hausnarketa handiago eragin beharko legukela. Ez dezagun mesedez, arkitektura lana antropologia edo gizarte zientzetako jakintzekin nahaztu. Demagogikoa da disiplinatik kanpoko iritzia aho batez ontzat ematea. Gure egitekoak kontzeptu formalak eta bolumetrikoa, espazioen funtzionaltasuna, eraikuntza sistemak eta materiala zehaztea da. Bai, dudarik gabe. Aipatu dituzunak dira gure jardun espazialerako tresna eta baliabideak. Baina ez horiek bakarrik. Egia zan, distantzia bat eraiki dugu arkitekto eta gizartearen artean. Eta seguruenik, funtzionaltasun eta eraikuntzan zentratu garelako izan da. Ze forma eta volumetriaren hizkuntza lehenetsi dugu beste aspektuen aurrean. Arkitekturaren alderdi esperientzial eta subjektiboak desagertu dira pentsamendu arkitektoniko askotatik. Ez dira zukatuko, oso esanguratsua dela, arkitektura modernoak bizitzarekin harremanean diren elementuak, gortina eta dekorazioa oro har, espaziotik ezabatu izana. Berriro ere, gortinaren kontu honekin. Emakumia, gortina amonek leio aurrean zintzilikatzen duten tela zati bat besterik ez da. Kuskusean aritzeko. Mimoz egina bai, baina tela zati bat azken finean. Gortinak eta pareten koloren gaineko erabakiak emakumeen esku uzten ditu etxeko gizonak. Baina gortina ez da elementu moderno bat, eta arkitektura espazioko ornamentuak ezabatzea izan da gure lana azkeneko mendeetan. Edo ornamenturik egon behar bada, ba materialen hizkuntzaren emaitza izan dadila. Ez berdindu dezagun hortaz. Arkitektura domestikoaren gaia dira leioak, espazioen banaketak eta loturak, argi naturala zuzenaren lanketa, sostenguko egitura, azpiegitura eta zerbitzuz etxea hornitzea. Honi gain jartzen zaizkion bestelako elementuak dekorazioa dira. Ta ornamentazioaren zaleak emakumeak, tamarikak, dira. Eta ongi egiten dute haien lana, baina zeregina banatu ditzagun. Arkitektura gai esentzialak eta behin-behitikoak lantzen ditu.
eta dekoratzaileak behin-behinekoak, gehingarriak direnak. Haze mania lehen eta bigarren mailako kategoriak eta hierarkiak ezartzeko. Ez alda askoz osasungarriagoa dekorazioa eta egitura espazioaren parte kontsideratzea? Eta ez alda dekorazioa goi arkitektura demokratizatzeko bide bat? Eta emakumearen zeregina arkitektonikoa dekorazioarekin lotzea, barkatu lekorru, baina oso zaharronoa da hori. Horrelako irudikapenek egiten dute emakumezko bat taladro batuekin lanean ikustea arraro gertatzea. Edo oraindik ere, eraikuntza lan baten zuzendari emakume bat ikusteak, ba, harridura sortaraztea. Zenbat emakume arkitektok dioen, itxura eta jarrera aldatu behar duela obra esparrutara doanean. Maskulinizazioaren performatzea egitea tokatzen zaigu. Bai, gorputza vertikal eta gure buruaz harro eta seguru agertzen, gure lana eta papera serio hartu dezaten. Emakume arkitektuen erreferente gehiago behar dira, eta Maradona arkitekto gutxiago. Eta ibilbide emantzipatzaile honetan, gortinak errepresentatzen duen materialtasun femeninoa balioan jarri behar dela sinisten dut. Etxean gordeta izan ziren iraganeko emakume askorentzat, gortina etxeko espazioan zintzilikatzea ekintza politiko bat izan zen. Inkluso, arkitektura egiteko modu primario bat bezala ulertu dezakeguna. Gortina, leioaren ondoan kokaturik, denon begietara, eta barnealdea, kaletik ikusgarria egiten duen elementua da. Leioa eta espazioa janzten ditu gortinak. Harina da, malgua, xumea eta bizia. Eskuarekin, modu errazen kendu eta mugitu daiteke. Erabiltzaileari gaitasun ematen dio, itxitasuna eta irekitasuna sortzeko. Ahalmena ematen du, gela egokitzeko gogoaren arabera edo beharren arabera. Eta eskuz egina izan oizen, joskintza eta bordatzailearen lan artizaua ekartzen zituen gelara. Beraz, jakintza kolektibotik datorren materialtasun bat da. Lekuan, lekuko kulturaren erakusle. Ez da neutroa, ez da uniformea, ez da zurruna. Eta arkitekturaren jakintzatik desagertarazi den elementua da. Emakumea eta tekstilaren klitxean gelditzeko arriskuaz jabeturik ere, gortina, aspiratua izan denaren adierazpen arkitektonikoa delako, balioan jar dezagun. Hirigintza feministak paradigma aldaketa sakon bat ekartzen du hiriaren diseinura. Ekonomia eta hezkuntzan errotutako hirigintzaren aurrean, bizitza erdigunean jartzea berrikuntza itzela da, auzo zein hirien eraikuntzarako. Eguneroko aktibitate ezberdinen jarraitasunak, espazio publiko eta pribatuaren banaketa espazialaren apurketa ekartzen du. Bizitza erreproduktiborako garrantzitsuak diren pentsamenduak hiriaren diseinua berazten dute, justuagoa izan darin. Hiriaren diseinuak kontutan hartu behar du espazio publiko eta osasunaren arteko harremanaren garrantzia.
zaintzarako barne eta kanpo espazioak, eta eguneroko mugimenduen garrantzia. Hirigintza feministak ez du emakumentzako hiriburbuia bat nahi. Azken helburua, hiria pertsona ezberdinen arteko elkarbizitza eta bizitza amankomuna garatzeko lekua izatea da. Hiriaren eta kalearen eskubidea bermaturik egoteko aldarrikatzen du. Espazio urbanoak, inklusiboak eta solidarioak izan daitezen. Denontzako kaleak eta auzoak izateko. Hirigintza feministaren lorpena da, arkitektura fakultatean lehen aldiz, hitz hauek sartu izana. Elkar zaintza, erreproduktiboa, harreman espazioa, eguneroko bizi esperientzia, bizitza komunitarioa. Hiri funtzionalista, dispertsoa eta banatuaren aurrean, hirigintza feministak gertuko eta eguneroko hiri eredu bat bultzatzen du. Auzo eta zaintzen eskala balioan jarriz. Horregatik, dentsitate altua, espazioen erabilera mixtoa, auzo eskala eta ekonomia lokala babesten ditu. Bueno. Hirigintza feministaren alderdi intelektual eta teorikoak ere, zuzentasun politikoan erortzen da maiz. Egia esan, hirigintza feminista egiteko unean, bateratasun gehiegi dago, eta eztabaida gutxiegi. Azken finean, oinarri eta hitz gakoetan adostasun handia egotea olergarria da. Hirigintzak orain arte izan dituen gabezia nagusiak identifikatzeko, eta frontea amankomun bat eraiki alizateko. Baina homogeneidade honek aholguneak azaleratzen ditu. Ezin egona eragiten ez badigu, ez alda izango akomodaturik gaudela. Gainera, helburuak zilegi izan arren teorizazio mailan geratzen dira. Feminismoaren funtsa praktikatik teorierako bidea izan da historikoki, eta hiriaren diskurtsoetan askotan alderantziz gertatzen ari da. Hitz berriekin hiria pentsatzea aurrera pauzu itzela da. Iruditeria zabaltzeko eta alternatiben bideak irekitzeko. Baina ideia horiek praktika eramatean mesfidantza orokor bat sentitzen dugu. Kaixo, ongi etorriak prentsaurreko honetara. Gaurkoan, buru naizen berdintasun sailak landutako hiriaren genero plan berria aurkeztu nahi du udalak. Orain arte, kontutan hartu ez diren hainbat behar ere txertatuko ditugu hiri plangintzan. Lan erreproduktiboak, osasuna, segurtasuna, elkarzaintza. Emakumezkoen beharrak, alegia. Honen helburua, hirigintza berdintzaleak espazio publikoa diseinatzeko proposatzen dizkigun soluzioak praktikan jarriz, kolektibo ahulenen segurtasuna eta babesa bereziki kontutan hartzea da. Agur intxeguritatea betiko, agur matxismoa, kaixo berdintasuna. Hirigintza feministaren lanlerroetako bat espazio urbanoen segurtasuna da. Hau da, kaletatik lasai biltzeko eskubidea hiri forma eta espazio urbanoaren diseinuan landu beharreko gaia da. Segurtasunaren printzipioak hirian zehar egiten ditugun mugimenduak baldintzatzen ditu. Eta beldurrak eta segurtasunak esan nahi ezberdinak ditu generoaren arabera. Emakumezkoi txikitatik esaten digute espazio publikoa arriskutsua dela. Datuek espazio pribatuan biolentzia kasu gehienak ematen direla dioten arren. Baina segurtasunaren pertzepzioari arreta jartzea, beldurrak eragiten duen askatasun eta mugendu faltari arreta jartzea da. Batak bestea baldintzatzen du. Segurtasunaren aldarrikapenak ez du emakumearen biktima eta ahultasun irudia betikotu nahi. Helburua, espazio urbanoaren gogoeta bat bultzatzea da,
espazio publikoan, denok, seguru sentitu gaitezen. Horrekin jarraituta, hiriko emakume laguntzaz burutu dugun iskina beltzen mapan oinarrituta, identifikatutako puntu bakoitzean, berariaz diseinatutako farola berezi hau kokatu dugu. Lehenik eta behin, esan punta-puntako LED teknologiaz baliatzen dela. Honek, argia justu behar duen lekura fokalizatzen du. Energia aurreztuz, eta hortaz, aldaketa klimatikoa ekidinez. Udal hau, finkoari da gure hiria berdea eta morea, izateko bidean pausoak emanez. Baina hau ez da garrantzitsuena. Me too, garai hauetan, bestalde, ezin dugu aztu segurtasuna. Emakumezkoen segurtasuna. Emakumeen babeserako sortutako tresna publiko berria da, gaur aurkezten ari garen farola. Sentsore bidez, presentzia arriskutsu baten berri emateko gai da. Horrela, emakumezkoa korrika atera daiteke. Eta azken berrikuntza, farolarekin lotura digitalean dagoen sekurreraztuna. Arrisku egoera batean, poliziari deitzeko gailua. Bihartik aurrera, udalaren infopuntuan eskuragarri. Gure udala, matxismo eta sexismoaren aurka lanean etengabe. Politika etekina ateratzen. Feminismoaren diskurtso ofiziala errezeta simplifikatuetan erortzen. Matxismoari farolen bidez aurre egin. Argi gehiago. Zuhaitz gutxiago. Ezi gehiago. Zaintza kamera gehiago. Soluzio teknokratikoak. Espazio publikoa, impolutoa, fragmentatua, ezitua, gotortua, bellikoa. Farola generoikur bilakatua. Farola emakumearen segurtasunerako soluzio unibertsala. Erasoen ala beharrezkotasuna. Generoa politika gogorlak lortzeko bitarteko gisa. Lentasunak, segurtasuna, lasaitasuna, gatazka ekiditea, ordena publikoa. Hiri politiken eta plangintzaren helburua. Kontrol publikoa. Ideia arrazistak, eskuindarrak, punitibistak. Geroz eta jende gehiago espazio publikotik bota. Kaleak ustu. Beldurraren zentsazioa areagotu. Eta hala ere, nun daude larrua jotzeko eta lehenengo porroak erretzeko izkin ilunak. Nun daude izkin ilunak. Hau pasatzea falta da, ez da. Ai, berda. Hemen, bai, ez bale. Txaron, bai? Txaron, zei horren dekan, bai? Hau, bai? Bai, bai, eman bat, esko. Eguerdia da, ohean izarazpian luzatu naiz, eta telebista piztu orduko, bertan ikusitakoa lo egoeretatik atera nao. Hiria kuleroz beterik agertu da. Esatariari gertzen zaio dezerozoa dagola. Nabarmen azaldatuta. Azken ordukoa, askatasunaren hiribidean gaude. Eta nire atzean, etxe batetik bestera, kalea gurutzatzen duten dozenak asoka ikus ditzakezue airean. Bertatik zintzilikaturik, ehundaka jantzi, kolore eta neurri guztietakoak, zalantzari gabe, etxe hauetako bizilagunenak direnak. Kalea erabat estaltzen dute jantziek, hiribide honetatik igarotzen diren autogidari eta oinezkoen harridurarako. Denetariko arropa ikus dezakegu lehortzen esekita. Galtzak, soinekoak, pijamak, baina atentzioa eman diguna, batez ere, zera, barruko... Zenbat eufemismo!
kulero, gizon, kuleroak dira. Kazetaria oinezkoaren bat elkarrizkatatzen zaiatzen ari da, baina inorez da gelditzen. Denak etxera doaz. Presaka. Aur batek bakarrik erantzuten ditu bere galderak. Trantzean harrapatuta. Aluzinatorik dago gora begira. Ezoiko egoeraz disfrutatzen. Zuzeneko emanaldian udal bulegotara eramaten dute. Alkatea, izua jotako herritarrak lasaitzen zaiatzen ari da. Eta zuhiltzaileen esku hartzea agindu duela ziurtatu du. Eta udal langileena eta eguberrietako argia jartzen dituzten enpresena. Altuera horretara ailegatzeko kamioia duten guztiena. Hala ere, bitartean, herritar zintzoak bakoitza bere txetik alik eta arropa gehien biltzea zaiatzera konbidatzen ditu. Zuzentasunaren izenean, duintasun publikoa bermatu beharra dugu. Berehala berrezarriko da normaltasuna kaleetan. Guztion erantzukizuna da kaleak garbi eta polik mantentzea. Leiora horbildu naiz, eta nire auzoan ere, ostras, baita hemen ere. Baina nire auzoan ez ditut telebistan, azaldu diren bizoi eta zetazko jantziak ikusten. Hala ere, kalearen irudia degarria egiten zait, haze kolore festa. Ia bizilagun guztiak leiotik begira daude. Orain, konturatzen ari naiz, sistemaren lapurreta bat dela nire balkoitxoaren erdia ezekitokiari lekua egiteko kentzea, adreio zulatu batzuekin biztatik eskutatuta. Eta horri buruz, ba, zer nahi ezu ezatea, hemen degun klimarekin, haize eta eguzkitan lehortzen ez den arropei, negu osoan ezetasun kiratxadariela. Baina noski, hirietan eta espazio publikoan, erabaki estetikoen atzean dauden benetako arrazoiak, beste alorretan ere aurkitzen direnak dira. Kaletatik desagertzea traba egiten duen hori. Deserotosasuna sortzen duen hori. Pobrezia, arraza eta sexualitatea. Fatxadetan islaturik gelditzen den eszenografia, dezente zer den eta zer ez, egokia zer den eta zer ez, errepresentatzen du. Eta nahi gabe, kalearen estetika hori gurea egin dugu ia oharkabean. Edertasunaren dogma. Garbia, ordenatua, higienikoa, zuzena, duina. Eta nola ez, baita aporafobia kamuflatzeko erabiltzen da dogma hori. Azemantel kutrea, edo izara horriek zarkituta daude. Pobrea zara, etxean zartu trapo horiek, mesedez. Eta gero, Napoliko kaleak ezekitokia benein materiale del UNESCO dira. Txiroago eta barbarogoak bezala saltzen dizkiguten kontekstuetan, pobreziaren exotizazioa autentikoren sinonimotzat saltzen digute. Puritarismo estetiko honetan, sexualitatearekin eta feminitatearekin loturan diren elementuek paper berezia jokatzen dute. Gorputzaren jantzirik intimoenak, genitalen babesleku diren horiek, edo noren biztara agertzea itxuzia eta dezegokitzat jotzen dira. Okurritzea ere. Eta nola ez, niri ere gertaera honek barnea naztu dit. Urte asko mugimendu feministan militatzen, zaintzala nahikuzara ziber direl aldarrikatzen, eta oraindik ere, lotxa ematen dit hilekoa dudanean jazten ditudan odolez zikindutako kulero zarrak publikoaren biztan zintzilikatzeak. Eta aldiz, eraikin batetik bestean, tentsioan dauden kable hauek mota askotako aldarrikapena dakartzate. Barnealdea eta kanpoaldearen arteko jarraitasuna. Espazio publikoaren estetikaren humanizazioa eta intimitatearen bizibilizazioa. Geroz eta gehiago gustatzen ari zait kalea okupatu duen delirium hau, kuleron festival hau. Kolore guztietako kuleroak,
kulero garbiak zein hilerokoen arrastoak dituztenak. Kulero gorriak, kulero zabalak, kulero txikiak, tangak, garbiketarako zapiak, mantelak, izarak, edredoiak, barneko kamisetak, pijamak, etxeko jantziak. Gure pribatutasuna eta domestikotasuna kalean birkokatzea. Gure intimitatea hiperbizibilizatzea. Gure ahotsa aizeratzea. Ekintza erradikala da. Alina Paiazek zioen bezala, kapitalismoak unibertso bat sortu zuen bazterrean. Eta feminino izena jarri zion. Orain, bestelako harremanek hartu behar dute esfera publikoa. Zeinetan bortizkeria eta gordeketak ez dute aginduko. Zorginaren etxeak lekua hartu behar du munduan. Ezin izan dute aukendu. Eskinetan, ez da? Bai, pasatu behar dut, eh? Oren jo, pasatu behar dut, bale? Zan, bakoitza bere... Vale. Urte horietan bizitakoak arrastua utzi zigun. Etxea, afektoak eta intimitatea bakartze esperientziaren ondoren ezberdin dira. Arez geroztik, online bizitzaren abantaia eta desabantaiez luze hitz egiteko eta esperientziak partetekatzeko tartea izan dugu. Hizketaldian, etxearen zentralitateaz ohartarazi ginen. Etxeak nola aldatu gintuen gu eta alderantziz. Etxearen espazioa bizitzaren zentru bilakatu zen. Azkar ohartu ginen, etxea bulego bilakatzearen trampaz. Etxea eskola izatearen arriskuez. Etxea jatetxe izateren arduraz, etxea, diskoteka eta ligatzeko leku izateren ondoriotaz. Pandemiaren aurretik, bizitzaren funtzio ezberdinak hirian zehar sakabanatzeko joera zegoen. Kaleko jatetxeak, kaleko poteoak, gimnasioa, kaleko goizeko kafea, kaleko garbetegiak, hiriko liburutegiak, herriko aretoa, osasun zentroa, amaren etxea, lagunaren logela, maitalearen sukaldea, etxearen luzapen espazioak ziren. Eta egun batetik bestera, etxearen txikitasunak bere gain hartu zituen gainontzeko espazio eta egitura publikoetako zereginak. Beste hainbat espazioen pilaketa forma hartuz. Etxea, gure azal berriaren papera hartuz, gure espazio fisiko eta mentala bihurtu zen. Aurraren gozaria bukatu eta bilera virtual baten artean bitarteko espaziorik ez izatea, gabezia gisa, antzematen joan nintzen pixkanaka. Etxean sartuta, egunerokotasuna osatzen zuten ekintza ezberdinak burutzeko tarte espazioa kenduta, ulertu nuen,
ekintzen arteko transitorik gabe gelditu nintzela. Aktibitate batetik bestera, testu inguru aldaketari gabe, ekintza berrirako aklimatazio denborari gabe, makinak ematen genuen. Aktibitate bat bestearen atzetik burutuz, modu eraginkor eta mekanikoan, denbora dilatatuen beharra oso nabarmena izan zen. Igarotze espazioak, espazio promiskuak, espazio porosoak, kendu zizkiguten unean bertan. Bitarteko espazio horiek guztiak potentzialtasun espazioak zirela ohartu ginen. Aukerak eta espazioak, eta bertan auta genezakela, izan ala ez izan. Hor dago koska. Armarioak aspaldi atzean utzita genituela zirudienean, berriro leku bakarti eta ezer oso horretara bueltatu behar izan ginen. Armarioak bezala etxeak, babestu bezain beste preso gintuelako, eta barruan gordeta kabitu ezinik egonda ere, nora ihes egin ez zegoelako. Are, lagun eta maitaleak ez, baina lana etxe barrura sartu zitzaigun. Baita bere begiak ere. Kamara parean, bionboak, azken momentuko garbiketak. Leku txukun bat aukeratzea, etxekoak bertatik mugitu araziz. Zein da gure burbuiaren afektogunea? Zein espaziok definitzen du? Etxea, afektogune bakarra eta esklusiboa izatea, arazo bihurtu zen oso denbora gutxian. Etxeak, sexu eta afektuen espazio monogamoa errepresentatzen zuen. Eta askotan, logelako espazioan zentratuan. Azkar gorpuztu genuen, afekto hierarkia honek suposatzen duen pobreziaz. Intimitate espazioen aberastasun gabeziak gutariko askoren osasunean eragin zuen. Eta orduan, etxeak elkartrukatzen hasi ginen. Intimitate ate ezberdinak zeharkatzen, oheberoak egiten, balkoi, armairu eta dutxaren kurbaturetan afektua eta sexuaz gozatuz. Bukaran, etxeak poliamorosoak bilakatu genituen. Imagina, afektu espazio zare honek jabegoen irakurketa buruz bera jartzera iritzi zen, agente immobiliarioaren histeriarako. Gorputza, arraro sentitzen zen lagun bilera bat klik batekin begi aurrean azaltzen zenean, eta beste klik batean desagertzen zenean. Gorpuzketari gabeko eta espazio propiori gabeko loturak ez dira berdin barneratzen, lausamentu bat dago tartean. Gertutasuna, filtro batez igarota bezala sentitzen da. Wifi konexio txarraren eragina balitz bezala. Gertutasuna, gorputzera iristeko interferentziak baleude bezala. Gauza berdina gertatzen zitzaigun hitzaldi edo kultura ekitaldiak etxeko sofatik entzuterakoan. Zuzenean eta leku berdin batean jende multzo batekin konpartitzeak, energia berdin batean murgiltzea esan nahi du. Espazio eta denboraren oroimen amankomun bat sortzea. Pixel bidezko komunikazio bideek ez zuten harreman fisikoa ordezkatu. Praktikoa eta funtzionala izan zen, baina bizipena 160%-ko degradazioan bizitzea bezalakoa zen. Aztoramen handia somatu genuen pantailak azaleko loturak ordezkatu zituenean, biltzeko eta komunikatzeko espazio fisikoa kendu zigutenean. Horrek, bakartze sentsaziotik, bakardadean sentitzearenera pasatzea eragin zigun. Etxe pandemikoak espazio publikora ateratzera eraman gintuen.
eta espazio publiko hori domestikatu genuen. Faltan bota izan genituen espazioak, espazio promiskuo eta porozoak, eta intimitate poliamoroso hori kalera eraman genuen. Espazio espaziala bihurtu genuen. Dezioen espazioak sortu genituen, gu geu izan gintezken espazioak. Nun generoa eta kapitalismoaren tiraniaren irainak jasangabe egon gintezken. Eta espazio horiek sortzerakoan, pribato eta publikoaren arteko ertzaren alde banatan oinbat jarri genuen momentuan, hirugarren espazio bat okupatzen hasi ginen. Zero puntua berehala utzi behar da. Ondo. Bero, nahi jartzen gara hemen horkikin. Bueno, zaki denboraz... Zein buzkoaz? Bai. Amar minuto, bale, ba. Azkarra, bueno, hartu nahi genuen momentu bat bukaerantze hori. Bakigu olako formatuak batzutan dira hori. Zailagoa da sortzea harreman bat batzutan, eta hori hartu nahi genuen bukaeran momentu bat bak pixka kontatzeko hau nola sortu dan, eta nolatan... autokadetik pasagea zerkira. Eta, bueno, igual denok ez dakizu ezer den autokad, baina, bueno. Eta, ba, pixkat, proposamena hori iritsi zitzaigunean, egon ginen zalantzan, ba, ze formatu hartu eta eman, eta ez genuen nahi izatea, olako esposizio frontal bat, eta nahi genuen bilatu beste modu bat, eta guretzako pixka erronka bat izan da, ze lehenengo aldia da olako, bueno, no, igual notatuko zen, baina lehenengo aldia da olako gauza bat egiten degula, eta ez dakit, ba, pixkat zentzu hortan guretzako erronka bat izan da, eta hori nahi genuen ba, pixka kontatu eta zagit gero zuek ere bai nahi behizu ez zer komentatu. Pues. Bai, azkenean nahi bez proposamena iritsi izanean, ba, nik eskertu behar diotulari, bera jarrizun lehenengo baldintza izan zala, ez gara area jungo asentar katedra, ez? Esaten dena, ze igual askotan olako gauza pasatzen dira eta arkitektotatik igual espero dana da jun, da nik dena dakit, dana esplikatu. Eta prozesu hortan, ez, ba, bukatu dugu justo beste puntan, osea, gure burua inungo segurtasunik ematen ez digun formato bat egiten, eta, bueno, bai, izan dut eskertzen diola dugulari, baina momentu batzutan izan da, Esan beste. Nun sartu geha, maia eta ordenadorea, mesedez, baina, bueno, azkenean, ba, prozesua bera, nik izango nuke, noiko, abera esgarra izan dela, eta, hoxe, zan pixka eta zaltzeko ikusi ez genikien hor hemen bukatuko genuenik hau egiten, ez da? Izan da... Ez performantzarena, hasieratik esate genuen de koñita, eta azkena, ba, bueno. Hoi da. Eta osartu egin gara, bai. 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 Eta, bueno, nire baita ere lehenengo aldia da elkarrekin lan egiten duguna, nietzat ere hori oso, bueno, ez, ba, bueno, ba, bez, feministadiek ematen dituen beste oparietako bat da, hemen hori prozesu guztia, eta lehenengo aldiz jartzea gu kontaktuan, eta estenan. Norbaitek zerbait esan nahi badu, hemen badago mikro bat, joan gaitezke, zuen gana. Bueno, solo quiero daros las gracias y como
estáis un poco en el final dudando del formato y lo habéis explicado un poco así, como que era la primera vez y tal, os aliento a que sigáis haciendo esto. Que no digo que dejéis el AutoCAD, porque es importante que sigáis haciendo vuestro trabajo como arquitectas, pero que me ha parecido maravilloso esto de cosas que son cotidianas y quedamos por sentados, ¿no? Como el banco, el colgar la ropa, el cómo habitamos el espacio privado y el espacio público, el cómo se rompió este espacio público y lo privado en el momento del confinamiento, cómo cosas que damos muy por sentadas lo habéis marcado como una cuestión política fundamental, ¿no? Cómo el banco, el colgar la ropa, la soga tendida con las bragas constituyen un tipo de subjetividad y no otra, nos permiten unos tipos de cuerpos y no otros, nos permiten una actuación determinada y no otra, ¿no? Con lo que todo eso conlleva a nivel de violencias y del feminismo y tal, y que lo, o sea, ahora estamos en un contexto amable para vosotras, ¿no? Y por eso igual quizás os habéis atrevido a hacer esto, pero que lo hagáis en cualquier otro contexto, que es un trabajo político fundamental y que yo es la primera vez que veo una cosa así y que os agradezco mucho, ¿no? Que habéis hecho esto, ha estado genial. Eskerrik asko. Honekin lotuta, nik esan nahi nun, hor daukagu Danele, eta hau itzultzea, etzan erreza izango, eta mila esker Danele, porque, en fin, ez da izan mai inguru aluso bat olak. Así que, beste galderarik? Bestela pasako gara, orain Arrate Hidalgo dago gurekin 5 minutu barru, komunera hemen zerbait jarri behar dugu maitxo bat, zuek nahi duzu ezo zer gehitu edo... Eskerrik asko feministaldiari. Bale, ba... 5 minututxo eta badakizue hemen dauzkagu kamisetak eta, bueno, poltsa gutxi ja, baina bat hartu dezakezue edo kamia edo poltsa, hemen dik orain dek kamiseta desente dago. Impresionante.
Ez da entzuten, bai. Arratsaldeon, urrengo hitzaldiarekin jarraituko dugu, mesedez, itxio zaitezte, kanpoan ez dakit jenderik dagoen. Txokorra. Foko. Zorrao. Bueno, ba, oraintxe Arrate Hidalgo hemen daukagu, bera zientzia fikzio feministaren inguruan itzultzailea, editorea eta argitaratzaileare bada, eta 2018-tikan egundaino etorkizuna irudikatzeko hainbat ekimenetan aritu da Euskal Herri mailan, bereziki ikuspegi queer batetatik lantzen ditu gai hauek. Besteak beste, Ansible Fest jaialdiaren antolatzailea da Bilbon, eta Kiaria Barbarela irrati programaren arduraduna da ere. ZFFZ irakurketa kluba aurrera ematen du Zarauzko LGBTQ sarearekin, eta Danele Sariugarterekin, goian daukagun Danelekin, ba zientzia fikzio inguruan bertso saioak antolatzen ari dira, ezta? Antolatzeko gogo zarraitze dute. Bai. Eta Bilbo Arte Fundazioan The Heat of the Death of the Universe proiektuan ari da Raquel Meyerrekin batera. Meyerzekin batera. Mm-hmm. Miesker. Zuri. Piskat bai. Bale. Hola, ondo. Bale, ondo da bai. Ez editeko spoiler. Bale, txati, eskerrik asko. Hauken du aldot, ja. Ba, ez? Hai! Bueno, kaixo denoi, eskerrik asko, etortzagatik. Jo, ze ondo, zarau fisiko bat. Azteko galdera pare bat dauzkat, eta eskualtxatu baietz bada, nork hemen irakurtzen du zientzia fikzioa. Bat, bi, bale, igual post, zei, okei. Bale, bigarrena, da, hemengo zenbatek esan duzue, azkenotan, 2020an adibidez, distopia batean bizi garela. Bale, gehiago, okei. Bale, bueno, basergatik, galdetu da nahu, zientzia fikzioari buruz berba egiteko proposatu zidatelako eta pandemia erdian, ba, utopietan pentsatzen hasi nintzelako. Bueno, behitu, ze jatorrak, hiri bat eraikitzen, pio gustatzen zait irudi hau, baina zientzia fikzioa sarituko banaiz, zergatik erabili dut erdi aroko irudi bat. Bueno, ba, Christine de Pizanen liburu baten irudia da, Andren Iriaren liburua izenekoa, 1905 idatzen zuen liburua, eta erabiltzen du Iriaren alegoria emakumen arteko elkarrizketa publiko bat proposatzeko, bere aroko misoginiaren kontra, bereziki. Eta, bueno, ez daukago beraren denbora gehiagori gaur, baina oso irudia proposa iruditu zait, gaurko, eta nik Kristineren lana utopien baitan sartuko nuke. Beraz, hori, Andren Iriaren liburua irakurri nahi baldin baduzue, ban dago. Bueno, gaiarekin hasteko, kontrakoarekin hasiko naiz utopiena, eta hausek dira distopiak. Eta zer da distopia, zer uste dugu dela distopia? Bueno, ba, Wikipediak hau dio, da pertsonen askatasun eskubide eta ongizatearen aurkakoa, izateagatik nabarmentzen den gizarte eta talde bat. Eta kontrol eta indarkeria dira nagusi distopietan. Eta, bueno, eleberri distopiko batzuk izendatzen ditu eta gero sartuko dira berriro, baina ez dute literatura teorian sartu nahi. Gure egokiari dagokionez, eta gure esaten dut, baina horrek ere galderak eta xetasunak dakartza, baina hemen adibidez Euskal Herrian bizitzen ari garen gure egoerari dagokionez,
zer da distopia, zeintzuk dira gure realitatearen osagai distopikoak? Ba, fasismoa, gerikoagoa da, Brexit, Trump, Bolsonaro, klimakrisia eta extractivismo koloniala, beratxak aberatxagoak dira, pobreak pobreago, gobernuak kapital globalaren pean daude, zaintza poliziala, pandemia, big data, megakorporazioak, mugak iparreta ego globalaren artean, bueno, en fin, osea, forever. Eta hauek denak noski, feminismotik abiatuta, badakigu emakumeek bereziki sufretzen dituztela, eta bereziki emakume razializatuek, emakume eta pertsona queer eta transek, desgaitasunik daukatenek, emakumeen neurodivergenteek, gaixoek, zaharrek, emigratuek, mendekotasuna daukatenek, txirotuek, baina feminista gara, eta hau dena badakigu, beraz ez naz errepikatuko hemen. Baina orduan, bueno, distopiak. Askotan entzuten dugu, Orwellek arrazoi zeukan, edo Huxleyk zeukan arrazoi, edo Bradburyk, eta haien novelak, 1984, bai mundu berria edo Fahrenheit 451, erabiltzen ditugu gure gizartearen metaforak balira bezala, meme hau dauzka ez dakit zenbat bertsio, eta feministagoak sentitzen bagara, ba, Atwooden neskamearen ipuinean, bizi garela edo bizitzeko zorian gaudela esaten dugu, ez? Non dago feminismoa? Hemen dago feminismoa. Han dago hortxe. Neskameren ipuina feminista alda? Bueno, nahi badozu egero debate. Bueno, beste adibide bat. Ura, bizitzarako beharrezkoa den hori, Wall Streeten burtsaratu, boltsan sartu dela, jakin dugu pasaden astean, eta munduaren amaieraren hasieran gaudela emango luke. Apokalipsia badator. Baina, noren distopia da hau, noren apokalipsia da hau. Urrezkasiak, epidemiak, herri osoen apokalipsiak, jadanik gertatu dira, eta gertatzen ari dira munduan zehar, kolonialismoa dela medio, nagusiki. Badira markadak, uraren privatizazioa Latinoamerikatik edatuta dagoela, eta jatorrizko herrien eta emakumeen mugimendu ugari sortu dira privatizazio hauen kontra, askotan Espainiako enpresen kontra, baina hau adibide bat baino ez da. Horregatik, noren distopiaz ari garen ere pentsatu behar dugu feministok, postapokalipsiaz berba egiten ari garenean, bereziki, planetaren eta klimaren krisiaz, aritzen garenean. Zergatik? Ba, honetaz aritu direlako, adibidez, zientzia fikzioa idazten duten jatorrizko idazleak indigenaz herrikoak, ingeleraz esaten den moduan, adibidez, Rebecca Roanhorsek esan du, jadanik atera direla bizirik apokalipsi batetik, hau da, Amerika biaiala Turtle Islanden kolonizaziotik. Eta Kyle P. White, akademikoa, Arantza Godoa, berak dio krisi, distopia eta apokalipsi kontzeptuek eta narratibek eskutatu eta ezabatu egiten dutela UNESCO gaurko zapalkuntza jatorrizko herrian eta beste taldeen kontra. Beraz, zer esan nahi duenek, ba gaur, hemengo askok distopian bizi garela esatean, ikuspuntu jakin batean kokatuta gaudela, bizi egoera jakin batean, privilegioarena. Dauzkagun arazo guztiak ukatu ez nahian, noski, batez ere feminista gisa. Orduan, zein, noren, nongo, iraganaldi kontutan hartzen dugun arabera, gaurko narratibak era batean edo bestean eraik egingo dira. Etorkizunari begira, daudenak ere bai. Eta gaurko narratiba horiek etorkizunari itxura emango diote. Eta zientzia fikzioa ez da honetaz libratzen. Noski, eta zientzia fikzioa azken finean ideologien barnean ekoizten da, beraz, distopia eta utopia feministei buruz hitz egitean, eta distopia eta utopia horiek osatzerakoan nor geratzen den kanpoan pentsatu beharra dago. Bueno, dena dela ez dakago egun osoa honetaz berbaiteko, baina hau mai gainean jarri nahi nuen, espero dudalako datorrenerako lagungarria izango dadila, ze ariketa bat daukat zuentzat. Beraz jarraituko dut aurrera, baina ariketa proposatu baino aurretik Euskal Herrian emakumeek idatzitako zientzia fikzioetaz aritu nahi dut pizkat, ze bueno, oso ez da oso ezaguna eta ez dut, bueno, uste dut oso, bueno, merezi duela ezagutzea. Beraz,
Bueno, hemen daukazu, bueno, azken baten atera diren bi liburu. Bihotzean, Daramagun mundua, Maite Arcelesena, Elberdaniak atera eta 2018an, da kokatuta Euskal Herrian 2050. Urtean. Hemen Euskal Herria sistema hiperkonektatua bihurtu da, non segurtasuna osoa da, farola asko egongo dira ziurazki, eta zoriona antza ba, guztientzat da ere, ba, ez? Prezioa da zoriona guztientzat berbera dela. Hau da, pentsamolde bakarra, esarri egin da, iraganari buruzko informazioa ezabatu, kudeatu egin da, eta biztanle guztien ikuspuntuak puntu berberara bideratzen dituzte teknologiaren eta kontsumoaren bitartez. Kontua da batez datozenen joerak saiesten direla, ultrazaintzaren bitartez, kamerak edonon daude, orain bezala. Eta testu inguru honetan lorearen historioa jarraitzen dugu. Lorea jakinmin handiko neska gaztea da, astutako zerbitzaile, zerbidore batzuen barnean iraganeko sare sozialen datuak aurkitu ditu, eta jakinmin honek eramaten du lorea eskutuzko gizarte zubertsibo bat ezagutzera, gizarte zoriontsu hau ez duena sinesten. Eta nobelak prekarietatea, kontsumo gizartea, harreman hutsak jorratzen ditu batez ere. Momentutxo bat. Gero daukagu Kripton 85 Itxaro Bordarena, maiatzek aterata, 2019an, baina Bordak 2011an idatzi zuen, Oihan Handion itzultzaileak dion bezala, Fukushimako istripu nuklearraren ostean. Istripu nuklear bat dauka abia puntu, izan ere, eleberriak, eta Mikronia izeneko distopia latz batean gainera. Eta gizarte honetan, gobernu ustel eta autoritarioak, milizia beltzak izenekoen bidez, biztanleak guztiz kontrolatzen ditu. Poliziak aberatzen bizitzak defendatzen ditu, haien komunitate isolatuetan, eta normatikat bizi diren guztiak atxilotuak eta lanera behartuak izaten dira. Txikitan test bat egiten zaio jendeari, eta homosexualitatea, droga, menpekotasuna, depresiorako joera, zientifikoki identifikatzen omen dute, eta adibidez, klimakrisiaren kontra borroka egiten dutenei, ba, klima nola da, ez, ekoterroristak deitzen zaie, eta haien kontra egirra egiten da. Eta orokorrean, ba, ziz, hetero, patriarkatu, koloniala eta imperialista, kapitalistaren mehatxua den edonor, ba, utxeratuta, anulatuta amaitzen da. Eta testu inguru honetan, Argi eta Sara Boyerek eskutuan bizi dute haien harremana eta Mikroniatik ies egiteko planak zeuzkaten, baina eten egiten dira istripu nuklearraren gatik. Eta haien, bueno, liburuak haien elkartzeko aleginak jarraitzen ditu. Gero Gazte Literaturan, daukagu Yolanda Arrieta Malas Etxebarriaren ataria novela eta Garazi Albizuaren Aire Munduak trilogia. 2018an atera zen izadia, lehenengoa, eta bigarrena iaz atera zen Gehun izenburuarekin, eta biek lantzen dituzte distopiak eta baita utopiaren promesa. Oso, bueno, portal fikzioaren bidez, oso popularra da portalaren kontzeptua fantasien eta zientzia fikzioa bat ez be gaztentzako. Eta gero, bueno, euskararako itzulpenaren munduan, txalapartak distopia, memeko distopia, lau distopiak atera dituzte, eta, bueno, oraintxe nire buruari galdetu nion zergatik, hain zabalduta dago distopia egun. Ba, Maite Darceles, bihotzean Daramagun munduaren idazleak, idazlea honetaz aritu egin zen, itzaldi batean, duela gutxi, eta oso interesgarria iritzen zait, eta parafraseatuz, dio, fikzio distopikoa gizarte libre bat eraikitzeko ezgaitasun kolektiboaren aurrean sentitzen dugun beldurrari aurre egiteko modu bat dela. Ezgaitasun horri buruz hitz egiteko beharra betetzen du. Zergatik ezgaitasun hori sortzen den lantzen du, alternatibarik dagoen aztertzen du, eta bar, pa, nik uste dut alternatiba horiek aztertzeko gizarte libre horiek eraiki ahal izateko gure gaitasun utopikoa landu behar dugula distopikoa baino. Eta honetan
Laila Martínezekin guztiz bat nator, utopien inguruko liburu bat atera berria dauka, utopia no es una isla, baina ikusi, bueno, ikusten duzunez bai dela uarte bat, baina bueno, en fin, bertan bere liburuan fikziozko eta historian zehar sortutako mugimendu eta egitasmo utopikoak biltzen ditu. Da, hau da Tomas Mororen uarte utopia, baina ez dut Tomas Morori buruz berba egingo gaur. Eta, bueno, Martínezek dio distopiek geldiarazteko gaitasuna daukatela. Bai pentsatzen dugulako ezin dugula oberajun, bai pentsarazten digutelako distopia horietan bizi direnak, bagu baino okerrago daudela, beraz zertarako kesatu, ez? Eta utopiek bestalde aurrera jarraitzeko aukera anit ematen dizkigu, horregatik utopien inguruan ariketa bat prestatu dut zuentzat. Ez da presa ausien, baina bueno, preste egon behar zarete. Orduan, lehenengo atalean esan dudana kontutan hartuta, nola jarri gaitezke feministok ados utopiaren inguruan gure artean boter eta zapalkuntza harremanak aktibo daudenean. Nola definitzen dut utopia, igual lagunduko du, ba, Martínezek esaten du, simple, gizarte hobe baten etorkizun bat arantz bide egin dezagun. Eta utopiak gizarte errealitate hobeak direlakoan, prestatu den ariketa, ja por fin, onakoa da. Utopia feministak denon artean irudikatuko ditugu. Eta jakin nahi dut, zuentzat utopia feminista zer den. Vale. Espero dut animatuko zaretela, a ber, nola, irudikatuko, wow, bueno, ba, honela ze, imaginatu utopia feminista batean bizi zaretela, oza, utopia ja gauzatu egin da, dena ondo, en fin, superfeminista dena, fantastiko. Nahi duzuen tokian izan daiteke, nahi duzuen planetan, nahi duzuen denboran, baina pentsatu nolakoa den, utopia hori. Eta imaginatu adibidez, ba, gaurko feministalderekin kontaktu egin duzuela, eta adibidez, eta zuen utopia deskribatzea erabaki duzuela. Feministaldira etorri garen hori gonbidatzeko, edo igualez ez gara utopikoak, bueno, zuek ikusi. Eta bikoteka, edo ba, ez dakit aldeka, banan-banan egin dezakezue, oza, elkarrekin sola zean hobe, baina norbaitek bere utopia ba, irudikatu nahi baldin badu noski aurrera. Osa, kinotak hartu, mobiletan adibidez, ez da izan behar paperean, baina ezke gero galdetuko dizuet zuen utopiai buruz. Osa, que marraskiak egin ditzakezue behen, nahi dozuen, orduan. Azteko, 8 minutu, utziko dizkizuet zuen artean berbaiteko honetaz, eta 8 minutu barru lagungarria baldin bada, galdera batzuk proposatuko ditut han, eta agian inspirazio hartuko duzue hoietatik, agian ez. Baina, bueno, galderak proposatu ostean beste 8 minutu izango dituzue, ba, pentsateko eta notak hartzeko. Eta ez izutu ze galdera pilo dira, baina ez dituzue danak erantzun behar ezinezkoa da. Oseak, hori, ala, 8 minutu dauzkazue. Norbaitek gazteleraz behar baldin badu, badaude paperak sakabanatzeko itzulita.
Bueno, ez dira 8 minutu pasatu, baina jarriko dudaz ja galderak, ba, ideiaren bat falta bazaizue edo lo que sea, hori. Eta orain 8 minutu dauzkazue. Edo 10, a ber. 8 minutu.
Bueno. Distopiara bueltatuko gara, pizkanaka. Ze ondo. Azkenean oso animatuta ikusi zaituztet. Ez nekien zer espero. Bueno, gauza bat, oraintxe, ean norbaitek, bueno, borondatez ez, kontatu nahi digun zer nolako utopian bizi den, baina hori baina aurretik esan nahi nuen, e-mail hori egin dugula honetarako, eta da zuen utopiak bidaltzeko. Ze utopia guztiak irakurri nahi ditut, eta bueno, hori, ikusi nahi dut zelan, dabien zeuen burua, utopien inguruan. Osa, que ez izan lotxarik mesedez eta bidali nahi baldin baduzu. Apuntatu imeia mesedez bidali. Ze oso interesgarria da, bueno, azken finan ez dugu denborarik izango utopia guztiak hemen komentatzeko eta beraz, ba, guai egongo zan, nik ikusi nahi ditut. Ba, okay, bueno, hori argi geratu da. Eta hori, bueno, nor kontatu nahi dit. Beraien utopiari buruz. Bai, venga, Helen. Kaixo. Ah, tu no. Pensaba que era un hola. Bai. Bueno, nosotros nos hemos imaginado una utopía. Espera un cachito que me pongan las gafas porque si no veo un pepino. Vale, ya. Entonces, por un lado, pensando que la utopía no es algo del futuro, no es una meta, sino es algo que podemos haber vivido en el pasado, ¿no? Separar la temporalidad de la utopía, no como una cuestión de una meta o un futuro, sino como algo posible en el presente o algo que hemos vivido en el pasado. Luego, una sociedad que sería equilibrada, o sea, que podríamos vivir una utopía en un entorno que puede ser a partir de un desastre nuclear, por ejemplo, pero en donde el placer no es tampoco un objetivo, sino que se incluye el conflicto. Una sociedad que puede ser conflictiva, también lo consideramos como utópica. Entonces nos imaginábamos pequeñas comunidades o pequeños municipios, o sea, sociedades muy pequeñas, ¿no? Como algo muy local, todo lo contrario al progreso, ¿no? Una sociedad que no sería, no buscaría el progreso, sino que estaría muy localizada. Después pensamos en los afectos seguirían siendo conflictivos, es decir, como no es un mundo, este mundo utópico no sería un mundo feliz en el sentido que entendemos hoy la felicidad como algo ay, happy flower, sino que, exacto, sino que sería como también los afectos seguirían siendo conflictivos. Después la sexualidad no estaría al servicio de la reproducción de un sistema económico, ni de la reproducción de la raza, ni de la especie. La reproducción no estaría para perpetuar la raza y la especie. Sino más bien por el placer o por una por el mantenimiento de la vida. ¿Qué más era? Ah, y lo último que estábamos recién conversando era el tema de la raza, que ahí era como, bueno, ¿qué hacemos con la raza? Y pensamos, si quitamos el conflicto de raza, como que quitamos una memoria histórica, ¿no? Y nos parece que en esa sociedad, que igual podría ser en el presente, la raza seguiría siendo conflictiva, sería un conflicto todavía no resuelto, ¿no? Por esta cuestión de, estaría en un proceso de, dijimos, de reparación. De reparación histórica. Y hasta ahí llegamos. Muchas gracias. Nork gehiago irudikatu indu haien utopia herri txikietan edo gizarte txiki-txikietan, ruraletan eta bar. Guztiek hirietan imaginatu duzu zeuen burua. Zenbat hirietan, zenbat pentsatu duzu hirietan? Bai. Eta nahi duzu esan, zelakoa dan zuen, hiri utopikoa, benga. A ber, ez dugu hirietan pentsatu, baina hiriei ere leku egin diegu. Zona, vale. Ez dugu egin, orduan guk pentsatu duguna da, archipielago sistema bat. Nola? Archipielago moduko bat, esan nahi. Ez dute zertan islak izan behar fizikoki, baizik eta utopia desberdinez osatuko utopia bat. Ez vale. Homogeneoa izateko, ez dakit. Utopia federatuak edo. Hori da, hori, utopia federatuak. Orduan, hiri, osa esaten dugu, hiriak bai, baina kasi tope batekin. Ez progresoaren eta
jende gehiagi ez akumulatzeko helburuarekin, alegia. Orduan, badaude handiagoak edo beste lan batzuk eskatza dituzten leku batzuk, badaude erriskagoak izan lezkenak eta izan lezkenak zeragoak, eta bai indeguna da, aberrein ondain izan gutatzen, sistema bat non denok momentu baten bestean denetatik pasa behar dugun, denetan bizi behar dugun, ez eta igual nahiago izan nun baiten bizi, hirietatik, herrietatik, ez, bizitzako momentu desberdinetan, espazio desberdinak habitatu behar ditugun. Egon handiak, estantzia. Nola? Estantzia, tokatzen zaizu honetan, jute iria. Eta, bueno, jarraitu zago, baina hori iriei, oza, irien kontra ez gaude, eta teknologian kontra ere ez. Vale, eskerrik asko, bien! Vale, beste inork, eskuren bat ikusi dotandik, norbaitek, hain utopiatik etorrita nahi du zerbait esan? Ez? Ez gehiago? Nor pentsatu du adibidez beste animalietan? Veganismoa izendatu egin da? Vale? Beste norbaitek, ez? Generoa, genero desberdintasun hori, jorratu egin da nonbait? Ez, bai, ez? Osa zen monopolizatu nahi baina gogoak ingatu nahi. Guk egin duguna da, eske Helenek komentatu duna narira, bai helburua da genero hori gabeko edo gutxinez genero aniztasun asko zabalagoa duen zera bat, gizarte bat, eta arrazarekin ere antzeko pentsatu dugu, baina horterako pentsatu dugu, ba igual neurri drastikoak hartu behar dira berrorekatzeko, beraz, gizonak, zizetro, osea, jetxibar genuen presentzia asko, botere eta privilegioa eukidegun, historikoki eukidegun gorputzek, galtzeko, bera, berroreka bat, hau da, bai arrazari lotuta, bai klase eta bai generoari lotuta, beraz, bai igual, bueno, ez dugu determinatu nola likidatuko dugun jende hori, baina horeka egoteko, esate pixka bat, batzuk, bueno, hitz egin dugu Australia bat, eta baina nabek etzu den, ados, ara biraltzea, oiak eta bueno. Eskerrik asko. Bai, esku bat, han... Nik ezakit nahiko euskaraz hitz egiteko, baina erdera, bale? A ber, siguiendo a Katzalin ahí, permitiéndomelo, si vamos a tener herramientas tecnológicas para conservar ahí y prevenir ciertas cosas, pues bueno, igual la proliferación de machorros y si hubiese alguna manera de controlar ahí el gen heteronormativo así, unga unga, bueno, planteándonos en términos ahí futuros, ¿no? Ajá. Bueno, me parecía una propuesta interesante. Una opción. Con marica, ¿eh? Una propuesta. Muchas gracias. Bueno, ba, jarraituko dugu orduan, jo, eskerrik asko, guztioi, super guai izan da, bueno, segun artean ibiltzean, super, ez dakit nola esan, unas convivencias, hemen, vale, titze, bidali, vale, mesedes. Bueno, liburuak, hauek dira, bueno, jadanik existitzen diren utopia feminista batzuk, erakutsi nahi dizkizuet orain, eta ez dut denborarik guztiei buruz hitzaiteko noski, baina adibideak hemen jarri nahi nituen, badezpadan norbaiti interesatzen zaion gehiago bilatzea. Garaien arabera antolatuta daude, goikoak nahiko genesikoak dira, baina bueno, besteak... Bien. Eta, bueno, gazteleraz eskuragarri badaude, gazteleraz jarri ditut, eta euskaraz ez dago zer, oraindik, behintzat. Eta lehenago proposatu ditudan galderak batez ere utopia hauek irakurtzetik datoz, zientzia fikzioak sci-fi feministak bereziki etorkizun askatzailentzako galderak proposatzen ditu eta erantzunak ematen saiatzen da. Honek arazoak dakartzen euski, eta kontutan hartu behar da, eta aitortzen dut, hemen aurkeztutakoa gutxienez, denak ingeleraz idatziak direla, eta ia gehienak estatu batuetatik datozela. Baina hori beste hitzaldi batentzako, datorren urterako. Orduan, bakarrik, bueno, hiru testoi buruz hitz egingo dut orain. March Pierce, Helen Torres, itzultzailea, han... 2003an, hitzaldi batean esan zuen aldea handia dagoela gizonen utopien eta emakumezkoen utopien artean.
Berak, Mujer al borde del tiempo novela idatzi zuen, 1976, eta bertan, Matapoiset izeneko utopia deskribatzen du diferentzia honen adibide gisa irakurri daitekeena. Eta Pearsek honela dio, eta hau da parafrasi hori, esta cita textuala. Parkatu. Utopia gehienak gizonek idatziak dira eta askotan oso gizarte razionalak dira. Dena oso antolatuta dago, aurretik planifikatua, oso hierarkikoak dira maiz. Normalean idazlearen talde soziala piramidaren tontorrean kokatzen da eta beste guztiak azpitik ordenan jarrita. Emakumeek idatzitakoak oso desberdinak dira, solteagoak izaten ohi dira, anarkikoagoak, gizartearen eguneroko lanek gaur egun ondo ordainduta daudenak adina prestigio izan dezatela proposatzen dute. Aurrak ezi, gaixoei lagundu erditzen eta hiltzen lasaitasunez, pertsonak sozializatu, negoziatu pertsonen artean, eta abar. Eta horretan datza Pearsiren utopia, baina Matapoiset ez da huts batean existitzen sistema kapitalista, hiperzispatriarkala eta imperialista baten aurka borrokan daude utopia honetakoak haien bizimodua babestu ahal izateko. Zentzu honetan, badirudi utopia baten narrazioa interesgarria izateko gatazka bat izan behar dela nonbait. Laila Martinezek esaten du adibidez, Ursula Le Guin eta Kim Stanley Robinsonen kasuan, bi zientzia fikzio idazle, gizarte utopikoei buruz idazten dutela, baina osagai utopikoak beratuz, sinesgarritasuna lortzeko. Eta Desjabetuak eta Marte trilogia jartzen ditu adibide, eta oso gomendagarriak dira. Baina, gatazkaren behar hau ere erabilia izan da beste asmorekin, ez bakarrik sinesgarritasun hori lortzeko. Kasu batzuetan, bortizkeria azaldu egin da utopia posible egin ahal izateko berez. Eta asko labur bilduko dut, baina honetan bi kasu bitxi dira bi ipuin ze elkarrizketan daude. The Ones Who Walk Away From Omelas, 1973koa, Omelasetik alde egiten dutenak, Ursula Le Guinek idatzia behitu ze guai. Eta The Ones Who arropa hori, bueno. Eta The Ones Who Stand Fight, 2018koa, borroka egiteko geratzen direnak, NK Jemisinena, beste erregin bat, eta kontatuko dizuet zertaz doa zen, eta nola eraiten dioten elkarri. Omelasetik alde egiten dutenak, gogoeta ariketa bat da, ipuina baino, bertan Le Guinek hiri ezin oparoago, zoriontsu deskribatzen du, zetasun osoz, baina gizarte honen zoriontasun osorako beharrezkoa da aur txiki bakar baten sufrimendua, une oro eta betirako. Bestela Omelasen utopia ondatu egingo da. Aurra gela izugarri batean dago sartuta eta jendea jundaiteke ikusten. Eta batzuek nazkatuta egon arren, azkenean ulertzen dute aurraren sufrimendua, ulertzen dute, sufrimendu hau beharrezkoa dela beste guztien onurarako. Beste batzuek ordea Omelasetik alde egiten dute, ezin dutelako bidegabekeria jasan, eta bueno, gure gizartearen metafora izango litzateke simplifikatua, ez? Gero, bestaldea, borroka aiteko geratzen direnak, Jemisinen erantzuna da, Le Guinen gogoeta ariketa honetara. Eta Umgelat izeneko hiria dugu, pertsona lai, langile, eskuzabelez osatuta, eta Omelasen bezala oso zoriontsuak dira, baina nola sinetsi dezakegu onelako hiri bat, ezinezkoa da guztiak zoriontsuak izatea. Eta Jemisinek hau, bueno, oso azkarra eta aurre ikusten du, bortizkeriarik, desberdinkeriari gabeko gizarte bat ezin dugulako edukatu gizakiok gaur egun. Baina ez hori bakarrik, gainera batzuk haserretuko ginateke hiri honetaz irakurtzen zoritxarra existitzea behar dugulako eroso sentitzeko, besteengan, ez? Bere erantzuna hau da, Umgelaten badaude agente bereziak lan sekretu batekin, haien arbasoen mundua rasista, kapazitista, transfobo, heterosexistatik etorritako ideiak partiekatzen dituzten pertsonak akabatzen dituzte. Eta badakiten nolakoa zen horrelako gizartea eta hiltzen dituzten pertsonen nire. Eta hiltzen dituzten pertsona horiek arriskutsutzat hartzen dituzte gizarte osorako.
Beraz, gerrak hiriaren barnean jarraitzen du, baina haiek ez zuten gerra aukeratu, baizik eta geuk, gure gizarteak, haien arbasoek, aukeratu genuen gure jarrera arrasista, homofobo, matxista eta barrekin. Eta umgelaten ba, pragmatikoak dira, dio Jemisinek. Eta Jemisinen aburuz, pertsona guztiek garrantzi berbera izatearen ideiak kristoren amorrua sortzen du batzuengan, eta amorru hori infekzioa bere burua defendatzen ari dela, dio. Zergatik ba, nahikoa pertsona ideia bat posiblea dela pentsatzen hasten bagarelako egia bihurtzen da. Eta horrela gabiltza feministaldian, ja, ala borobilein dut, feministaldian bezalako bileretan beste mundu posibleak irudikatuz, eta hasieran esanagatik ere badago Euskal Herrian ikuspuntu utopikoa aplikatzen duen zientzia fikzioa, zirriborroak eta gero bihar hemen egongo da, Danelean egongo da zirriborroak eta gero aurkezten ere, eta bueno, haien hitzetan proiektua alternatiba eta utopien etorkizuna irudikatzen duten ipuin laburren bilduma da. Egun dauden esperientzia zehatzetatik abiatzen dira ipuin hoiek, konkretuki Araban kokatutako herri mugimendu eta ekimenetatik. Eta zirkulua honela zerratuz, ba, utziko zaituztet, ja, eta espero dut hitzaldi honek ba, zuen jakinmina piztu izana utopiei buruz. Eta, bueno, zientzia fikzioari buruz ikertzeko, zientzia fikzioa irakurtzeko, oso oso guai dago zientzia fikzioa, eta Walida y Marisa idazle eta zitzailearen zita batekin amaituko dut, ze berak esaten du aktivismo guztiak direla zientzia fikzioa, eta ni ados nago. Osea, eskerrik asko. Orain, badaukagu minutu batzuk galderentzako, norbaiti galderen bat badauka, komentario bat, edo gogoz geratu da bere taldean hausnartutakoak partekatzeko. Uste dut ezetz. Bueno, alare, zurekin kontaktuan jarraitze dute, ez da? Mandi ezu... Bai, hori, espero dut. Bueno, ba... A ber, sin más, es que justo atera naiz bukaeran, baina nahi nizuke galdetu Maili Peloti buruz, Arrate. Hombre! Bai, ez dakit, ez dute asko ezagutzen bere figura, baina badakit zuretzat erreferentea dela, eta uste dut ez dela bat ere ezaguna kontestu hauetan, eta ez dakit, bai. Sin más, nora vale, esateko norzan, gutxienez. Vale. Ba, eske pentsatu neban, sartuko dut Maili Peloti edo esto sartuko, eta eskenean ez nuen sartu zera, beti, bueno, eske Maili Peloten fan handia na, eta ba, bueno, hemen gaude batzuk Maili Peloten fan handiak, baina ia ez, bueno, ez ezaguna da, da, larogeiko hamarkadan idatzi, bueno, bi zientzia fikzio liburu idatzi zuen, bueno, emakume bat, Baiona bizi zen, baina bera Frantzian jaio egin zen, eta euskara, eta ez dakizen bat urterekin ikas egin zuen, eta zientzia fikzioa idazten hasi zen euskaraz. Eta da pasada bat, biharko oroitzapenak ipuin bilduma dauka, eta Telamarauna eleberri laburra, eta bere lan osoa argitaratu berria da berriro maiatzen, eta izan zen, bueno, oso importante izan zen, ez bakarrik emakume eta boiera izateagatik eta zientzia fikzioan aritzagatik euskaraz, baizik eta euskal literaturaren historian zientzia fikzioan genero gisa aritu zen lehenengoa izan zelako, hau da, zientzia fikzioa erabilia izan zen, bera baina aurretik ba, gai politikoak jorratzeko, baina berak lan zuen zientzia fikzioa era konsiente batean. Eta horregatik, bueno, niretzat oso importantea da. Maili Peloti bilatu. Eskerrik asko, Maili Peloti buruz berbaiteko aukera emateagatik. Ni galdera badaukat, bai. Eta zure itzaldiaren izenburuen utopia orain, bai. Ez, tu denei galdetu iguzu, guretako zein zer litzateke, zer ezagarritu, nuko katzen da, uf. Eta zuretzako zer litzateke utopia eta orain.
Zer litzateke utopiataren, bueno, niretzat, bueno, pizkat, bueno, Heleni plagioa egiteko eguna da gaur, baina ez, oza, berarekin guztiz bat nator, eta importantea da pentsatea utopietaz, oza, niretzat importantea da pentsatea gaur egun utopiak badaudela lanean. Adibidez, Rojava mugimendu utopikoa da, eta importantea da pentsatea ba, zer nolako indarren kontra aritzen ari diren. Ez? Eta, bueno, energia hori hartuz pentsatu dezakegu, bueno, zer gehiago egin dezakegu guk hemen geure testu inguruan, geure elkarbizitza utopikoagoa izateko. Bai. Ba, mila esker. Zuei. Espero zure, gurekin geratuko zeala gaur eta bihar. Bai. Orduan, bueno, akera izango dugu. Hemen egon naiz. Akera izango dugu. Ba, mail kontua gogorazteko eta zurekin solasteko. Mila esker. Bai, zuei.